Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, grabitateko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, hurrengo datuak ematen dizkigute. Bi gorputz ditugu eta esaten digute zein da beraien arteko erakartasun indarra. Eta galdetzen digutena da zein da beraien arteko distantzia. Beraz, hau grafikatzen badugu, ikusiko dugu, dala gorputz bat, non lehen gorputza M2 dan, bigarren gorputza demagun hemen dagoela M1 dana, eta esaten digute beraien erakartasun indarra F dala. Beraz, hau egiteko zer erabili behar dugu? Grabitate konstante dun zera. Dios, su puta madre. Sí, ya, me he desconcentrado, tío. Eso quítalo, ahora no lo voy a... Vale, vale. Sigo con el mismo vídeo. Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, grabitateko ariketa bat ikusiko dugu. Bideo honetan hurrengo datuak ematen dizkigute. M1, M2 eta F. Non, grafikatzen badugu, ikusiko dugu. Gorputz bat dugula M2koa. Gero, gorputz txiki bat izango genuke, bere inguruan M1 masaduna, eta esaten digute, beraien erakartasun indarra F dela. Azkenean, zein da esaten diguten, zein dan hauen arteko distantzia. Horretarako, hurrengo formula, danok dakizuena, erabiliko dugu. Beraien erakartasun indarra izango da G bider M1 bider M2 zati beraien arteko distantzia berbi. Hemen datu bat falta zaigu. Zein da? G. Hau buruz jakin behar duzue, eta G da 6,67 bider amar ber minus 11 newton metro berbi zati kilogramo berbi. Beraz, ja, datu danak ditugu eta distantzia kalkulatu ezakegu. Baina, distantzia kalkulatu alizateko, izango dugu G bider M1 bider M2 zati F, barkatu. Beraz, oin egin behar duguna da, datu dan hauek kalkulagailuan sartu, eta izango genuke 6,67 bider amar ber minus 11 bider amar bider berrogeita hamar zati beraien arteko distantzia bost bider amar ber minus bederatzi. Eta emango diguten emaitza metrotan izango da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.